Oraingo honetan, Andoaingo Ondarreta ikastetxeko haur hezkuntzako eremuan gaude. Eremu hau antolatu edo diseinatzerako orduan, zuzendaritzarekin eskuz esku lan egin ondoren, barruko eremu pedagogikoaren jarraipen edo estensio bat bezala planteatu da kanpo espazioa. Behar pedagogikoei erantzuten saiatu da, lehendik zegoen kanpo espazio aseptiko eta gogor hori eraldatu eta haurrak askatasunean, aniztasunean eta bakoitzak bere beharrek asetzeko euskarriak aurkitu asmoz eraldatu. Abaraxka erraldoi bat balitz bezala antolatu da. Nagusiki mikroespazio txiki desberdinak sortzen dira, nun haurrak bere adin tartea eta garapen beharren arabera bere lekua aurkitu ahal izango duen. 3-4 gune nagusi ditu. Bata da esplorazio eremua, bestea eremu lasaia, bestea mugimendu eremua eta gero ja daude hor elemento transversalak. Esplorazio eremuan haurrak naturgune txiki bat eta hondargune bat aurkituko ditu, bertan hondarrarekin esploratu ahal izanik. Aldi berdinean ikastetxeak zuen berdeguneola goxo bakarra beraientzako irisgarri jarri da. Gero bestetik grada eremu bat eta antzoki txiki bat. Eta gero bestetik eremu lasaia oraintxe aurkitzen gehan hontan, baratza eskola bea egituratu da, bankalak edo baratzaguneak sortuz aurren eskura jarriz, etxe txoko bat eta simbolikoa lantzeko gune bat. Eta gero ja ikastetxearen bestaldean, entzumen motorrak lantzeko edo mugimendu eremu bezala aurreikusi den espazio bat. Leheno zituzten kolunpilloak birkolokatuz, piruetak egiteko euskarri bat eta gero altuerara igo ahal izateko dorretxo bat eraiki da. Beti kontuan hartuz, haur hezkuntzako eremu badala, arriskuak neurtuak izan behar dutela, baina aldi berdinean haurrentzako aniztasun hori eskaini beharra dagoela, bakoitzak bere gunea aurkitu ahal izateko.